Kaixo guztioi, Janire Iparragirre naiz eta Blender tutorialekin jarraituko dugu. Orain arte, objektuak modelatzen eta animatzen ikasi dugu. Gaurko tutorialean, objektuak texturizatzen, argiztatzen eta renderizatzen ikasiko dugu. Blenderren texturak, argiztapena eta renderra. UV Unwrapping Textures. Objektu bat texturizatu aurretik, objektu horren UV-ak egitea beharrezkoa da. Prozesu hau, objektuan irudimenezko ebakiak egitean datza. Horrela, bere azalera 2D irudi batean zabaldu ahal izateko, eta bere gainean margotu edo material edo textura bat aplikatu ahal izateko. Material adibide bat burdina izango litzateke, eta textura adibide bat adreiluak. Grafikoki erakutsiko dizuet. Eszena berri bat irekiko dugu Blenderren, eta lan eremu berri bat zabalduko dugu, goiko eskuin ertzetik arrastraka. Eremu berri horretan, UV editorea hautatuko dugu. Orain, bi lan eremu ditugu. Ezkerrean gure objektua daukagu. Edizio moduan, objektua hautatuz gero, UV editorean haren UV-ak landu ahal izan ditugu. UV-ak objektuaren azaleraren errepresentazio bat dira, 2D textura baten gainean. Textura lauki honetan agertuko da, eta kuboaren UV-ak eraldatu daitezke UV editoretik. Kuboaren aurpegi bakoitzaren UV-ak texturaren zati ezberdinetan daudela kokatuta ikus dezakegu. A sakatuz, aurpegi guztiak hautatuko ditugu eta kuboaren UV-ak ikusi ditzakegu eskuineko lan eremuan. Material simple bat sortuko dugu. Materialekin lan egingo dugunez, eskuineko lan eremuaren editor type atalean, non UV editor hautatuta dugun, shader editorera aldatuko dugu. Orain, eskuineko lerroan, Material Propertiesen ikonoa hautatuko dugu. Shader editorean, material izenarekin sortutako materiala osatzen duten nodoak ikusiko ditugu. Blenderren, materialak nodoen bitartez errepresentatzen dira, eta nodo bakoitzak funtzio bat izango du. Material hau, propietateen leihotik berrizendatu dezakegu. Urdina bezala berrizendatzen dugu, onlinerren egiten dugun bezala. Eta bere oinarrizko ezaugarriak aldatu ditzakegu, base color, specular eta bar. Gauza bera egin dezakegu shader editor nodo berdetik. Kolore urdin batera aldatzen dugu, baina aldaketak ez ditugu kuboak ikusten. Horretarako, lan eremuaren goialdean daukagun menu honetan, 3. ikonoa sakatuko dugu, materialak eta texturak gure lan eremuan azaltzeko. Orain, kuboaren materialaren ezaugarriak, hau da, kolorea, espekularra, simurtasuna, aldatzen baditugu, aldaketa automatikoki adierazten da kuboan. Material berri bat sortzeko, New Material ikonoan sakatuko dugu. Ikono hau, eskuineko propietate leihoan daukagu. Materialik ez duen objektu berria hautatuta badaukagu, Material Propertiesen Newen sakatuko dut. Orain, beste material berri bat sortuko dugu. Propietate leihotik hautatzen dugu lan egin nahi dugun materiala, kasu honetan material berria, urdina 00 bat. Morea izendatuko dugu. Base color, specular eta roughness aldatuko ditut material desberdin bat sortzeko. Orain, kubo hautatuz, zein material izango duen esango diogu, Material Propertieseko material zerrenda zabaltzen eta sortutako material bat hautatzen. Horrela, sortzen dira material simpleak. Material hauetan ere, teksturak erantzi ahal ditugu, hau da, irudiak, baina hauekin emaitza ona lortzeko objektuaren UV-ak ondeginak egon behar dira. Blenderrek sortzen dituen oinarrizko objektuen UV-ak eginak dituzte jadanik, adibidez kuboa edo planoa, baina eraldaketak edo estruzio bat eginez gero, UV-ak manualki egin beharko ditugu. UV kontzeptua hobetu ulertu ahal izateko eta material batean irudi testurak nola ezartzen diren ikasteko, gure kuboari utzi dizuedan testura ezarriko diogu, dadoarena. Irudia materialari kargatu ahal izateko, nodo berri bat sortu behar dugu. Nodo berri bat sortzeko, shader editorren gainean Shift A, Search Image Texture sakatu. Nodoa, propietateen nodo berdearen ezkerraldean kokatuko dugu, zaguaren ezkerreko botoia sakatuz,
eta bere color irteera propietateen nodoko base color sarrerarekin lotuko dugu, bietan klik eginez. Horrela, informazioa batetik bestera doa. Material honen base color kanala, hau da, kolore informazioa image texture nodotik zurgatzen du. Image texture nodoa utzik dagoenez, materiala beltzez agertaratzen zaigu. Beraz, aurretik prestatu dugun tekstura kargatuko dugu image texture nodo laranjan. Openen sakatu eta gure teksturaren kokapena adieraziko diogu. Tekstura kargatuta daukagu, baina ez dago ondo kokatuta. Goazen berriro, eskuineko lan eremua Uber editorrera aldatzera. Hemen, edizio moduan, tab, kubaren aurpegi guztiak hautatuz, aurpegien UV-ak ez daudela egon behar diren tokian ikus dezakegu. Beraz, UV editorrean, zaguaren eskerreko botoia sakatuz eta arrastraka eginez, UV guztiak hautatuko ditugu, eta T tekla sakatuz, mugitu eta eskalatze erremintak erabiliko ditugu UV-ak testuraren gainean ondo kokatzeko. UV-ak nola egiten diren ez dugu gaur ikusiko, baina kontzeptua ulertu baduzue primeran. Etxea basikoki testurizatu eta iluminatuko dugu. Zuen bigarren saioko artxiboa edo nik eskaintzen dizuedana erabili dezakezue. UV-ak egiten ez dakizuenez, ezin izango dituzue irudi teksturak erabiliko etxea testurizatzeko. Bakarrik, plano edo oinarrizko poligonoak badituzue. Adibidez, lurra plano bat denez, internetatik testura bat deskargatu ahal dugu. Nahi duenak, Blenderren UV-ak egiteko tutorial bat bilatu dezake. Kontzeptua ulertu baduzue, objektu inorganikoen UV-ak egitea ez da zaila. Interneten testura ugari dago doan deskargatzeko baita. Material bat sortuko dugu, teilaturako. Materialekin lan egingo dugunez, eskuineko lan eremuan, shader editorera aldatuko dugu eta eskuineko leioan material properties ikurran sakatu. Eskuinaldean, newen sakatu eta material.00 bati izen aldatu, teilatua. Nahi ditugun materialak sortu ahal ditugu, limite barik, eta objektuei aplikatzeko, objektua hautatu eta material propertiesen ikurra sakatu eta aplikatu nahi dugun materiala hautatu. Material berriak izendatu, objektuei aplikatu, base color, specular, rugnesekin jolastu. Lurraren materialari image texture nodo bat ezarri diot, internetetik deskargatutako tekstura batekin. Plano bat denez, UV-ak eginda daude, eta erraz eraldatu ahal ditut UV editorretik. Edizio moduan, planoaren UV-ak hautatuz eta T erremintekin eraldatuz. Eszenako objektu guztiak material desberdinekin daukagunean, render edo irudi finala ateratzeko pausu garrantzitsu bat falta zaigu, argiztatzea. Argiztapena. Lan eremuaren goialdean iluminazioa ikusteko opzioa sakatuko dugu, bestela iluminazioarekin lan egitean ez ditugu aldeketarik ikusiko. Gogoratu lehenengo botoia maila ikusteko dela, wireframe, bigarrena itzalekin baina materialik gabe, hirugarrena materialak eta testurak ikusteko eta laugarrena iluminazioa agertarazteko. Laugarren ikonoa sakatuko dugu beraz, argiekin lan egiteko. Gure eszena iluminatzeko gutxienez argi bat behar izango dugu. Blenderren argi mota desberdinak sortu ahal ditugu, gure eszenan Shift A Light eta nahi dugun argi mota hautatuz. Argiak objektuak bezala hautatu eta mugitu egiten dira, modu objektuan. Point argiak alde guztietara eta norabide guztietan bidaltzen du argia. Sun argi motak norabide bateko argi bat da, eguzkikoa bezalakoa. Bere posizioa ez dauka eraginek, bakarrik bere orientazioa. Spot argiak linterna baten argia bezalakoa da. Hau da, argia kono bat osatzen du. Are argiak batez ere leiho baten argia simulatzeko erabiliko dugu. Argi bat hautatuta izan da eta propietate leihoan bonbilla ikurra sakatuz,
Argiaren propietate basikoak aldatu ahal ditugu. Argiaren kolorea, intentsitatea, itzalen leuntasuna. Contact Shadows aktibatuko dugu eta baloreekin jolastuko dugu. Eszena egunez eta gauez balitz bezala argitzera animatzen zaituztet. Nik gaua balitz bezala iluminatuko dut, farolan spot argi bat erabiliz, leihoan area bat eta jargiko argia simulatzeko san argi bat, intentsitate gutxirekin eta urdinska. Renderra. Render bat, jadanik dakigunez, irudi finala da, gure lanaren emaitza. Gure eszena irude, bide irudi batean bihurtzean datza. Eszenan, zenbat eta objektu, testura, argi, gehiago izan, orduan eta denbora gehiago eramango du render bat ateratzea. Gure ordenagailuak dituen elementuak ere parte hartuko dute gure render denboran. Bideojokoetan, adibidez, prozesu hau denbora errealean egiten du kontsolak. Horregaitik, optimizazioa ezinbestekoa da, hau da, errendimenduan ahal den guztia aurreztea. Blender tailer hau bukatzeko, render bat sortuko dugu. 3 render motor daude Blenderren barruan. Gaur pizka bat sartuko gara lehenengoarekin, ibirekin. Eskuineko lan eremua ez dugu behar, beraz, ertzean, zaguarekin eskuineko klik egingo dugu, Join Areas erabaki eta lan eremua eskutatuko dugu erosoago lan egiteko. If Blenderren denbora errealeko renderizazio motorra da. If modu interaktiboan erabil daiteke 3D leiho grafikoan, baina kalitate handiko azken renderizatuak ere sortzen ditu. Render motorea hautatzeko, eskuinaldeko leihoan Render Properties ikonoan sakatuko dugu, eta Render Engine jartzen duen tokian if hautatuko dugu. Azpian, samplinen oinarrizko baloreak handituko ditugu. Sampleak gure rendearen kalitatea zehaztuko du. Zenbat eta sample gehiago, orduan eta render hobeagoa lortuko dugu, baina render denbora ere handiagoa izango da. Render 200ean jarriko dugu eta viewporten 60. Azpian, ambient occlusionen tik egingo dugu, propietate hau aktibatuz. Ambient occlusiona objektuen edo gainazaleen hurbiltasunagatik sortzen diren itzalak simulatuko dizkigu, errealismoa gehituz gure eszenan. Baloreekin jolastu dezakezue. Azpian, pluma, erreflexioekin lan egiteko erabiltzen da, kasu honetan ez dauka zentzu handirik. Screen Space Reflection ere aktibatuko dugu, objektuek beraien artean erreflexioak sortzeko, eta submenuan refrakzionen tik egingo dugu, baita aktibatzeko. Azken bi hauek, batez ere kristal edo antzeko materialak baditugu erabili behar ditugu, bere baloreekin jolastuz nahi dugun emaitza lortzeko. Azpiago, Shadows menua daukagu. Hemen, itzalen erresoluzioa aldatu dezakegu. Zenbat eta erresoluzio handiagoa, orduan eta itzal kalitatea handigoa lortuko dugu. Eta baita render garestiagoa. Garestia denboran. 1024 pixelera handituko ditugu bi eremuak eta High Bit Depth aktibatuko dugu baita. Soft Shadows aktibatu edo ez, zuen gustora. Renderra bota aurretik, irudi finalaren propietateak adieraziko ditugu. Horretarako, Output Properties ikonoan sakatu eta hemen gure irudi finalaren tamaina eta formatoa adieraziko dugu. Full HDn utziko dugu, 1920 bider 1080. Eta file formaten PNG, JPG edo nahiago duguna hautatuko dugu. Render bat sortzeko, bakarrik falta zaigu kamera sortzea, objektu moduan lan eremuan Shift A kamera sakatuz. Etxe barrutik aterako dugu. Lan eremu berri bat irekiko dugu kameraren ikuspuntua izateko. Honen goiko menuan, View Cameras, Active Camera hautatu. Orain, eskuineko lan eremuan, lauki laranja batek adierazten digu kamerak duen ikuspuntua. Kamera kokatu lortu nahi duzuen ikuspuntuan eta bakarrik falta zaigu renderra botatzea. Blenderren goiko oinarrizko menuan, Render Image sakatu. Blender Render deitzen den aparteko leiho bat azaltzen zaigu gure render edo irudi finalarekin. Irudia gordetzeko Image Save As eta kokapena adierazi.
badaukagu gure errenderra. Tailer honekin, telebistan edo bideojokoetan ikus dezakegun 3D objektuen prozesua hobetu ulertu izan dugu, 3D munduan barneratu garen bitartean, gure lehenengo pausuak emanez. Hasieran oso zaila irudi daiteke, baina Blender oso intuitiboa da eta informazio pilo dago interneten. Oinarrizko erremintak eta kontzeptuak ulertzen dituzuenean, mundu berri mugagabe bat aurkituko duzue.